Epael, ze moduz, zer dugu? Itotzeko moduko beroa, motel. Nik ez dut sentitu. Barruan egon naiz, aire girotua egun osoan martxan dudala. Bai? Bai, jauna. Ez alaiz bazkaltzera joan. Pizza bat jandut, mikrowin labean berotuta. Ikaragarria izpit. Mikrowin labeko zabor horrek bala batek baino agudoago hilko hau. Zaper hori hipiek bakarrik jaten ditek. Drogatuta daudenean. Emaidak jak botila bat. Bai. Gaur gauean, kristoren atxurra. Zer dela da? Ez zekiat. Gaurkoa egun luze, bero, aldrebes eta nazkagarria izan duk, motel. Ara, Nadien blutxipekoa gaixozagok eta haren seme mongolikoa zebilean sukaldari. Eta zozoark etzakik sukaldea zer den ere. Bederatzietan gozaldu diat. Eta ikaragarrezko txahala botatiat motel artean amarrak ez zirenean. Ez aldako legeren bat atzeratuei sukaldean aritzea galarazteko. Beharlikek. Alegia, jakintzak zer duen buruan mongoliko madarikatu batek. Nadinek buruko bat eman behar zioan jaio zitzaionean. Hauzia sardiezaiokezun Nadini. Haren semeak zirkuan egon behar luke, ez jatetxe batean. Tokiaren jabe egin zintezke. Tira, putza. Zertarako toki zikinura. Eta lan latzadik Nadinek. Zera zaintzea. Meloiuna. Adituko guen zera. Abileneko pankulapurretarena. Telebistan ekonta egun osoan. Jendea hil dute, ez da? Bai, lau ranger. 3 polizia eta zibil bat. Emakumezko enplegatu bat baitu ditek. Mugaran zomen zoazak. Nire bidetik beraz. Azaparre sartzen badiet, pagatuko dite putakume hoiek. Bai. Eroriko dituk. Bai, horixe. Nik ez dut dudarik. Ederki. Urari jaregin behartzi bat. Erabilaldezaket komuna. Bai, gizona. Eskerrik asko. Ez horregatik. Jolasean nabilela uste alduk zozoa. Neska huiltzea nahi alduk. Ala beste hori, ala ieu. Ala ire lagun rangerra. Ara, ez diatekin nahi baina jote erreko ditiat hemengo guztiak. Niri adarra jotzen hasten bai zaitu. Zen nahi duzu egin dute sana. Komuna erabiltzen utzi diok inorkeztik hori egite. Egunero etortzen da, nahi duenean erabiltzen du komuna. Ez esan bani osuz motxarra hartuko zuen. Zera dadila rangerra hemendik. Sardadila autoan eta doala. Edo lekua botolez gainezka jarriko diago. Seinaleak egin dizkiokari. Nik ez dute zer egin. Azkari du. Ez da egia. Gezurtia deitzen dio. Nik ez diot gezurtia deitzen. Ara, azkaritu banaiz ez dut gogoan eta aritu banaiz ere ez da ari seinaleak egiteko izan beldurra zakatzen dagoelako baizik. Aizu, ura komunean dago. Zergatik ez diotantxe bertan tiro bat ematen eta altegin hemendik. Ez horiekin. Ara, normal jokatzeko esan didazu eta egin dut ia Oskar bat jasotzea merezi dut, demonio. Haren gandik libratzeko esan didazu eta ari naiz saiatzen. Bedu gehiago saiatzea. Aitu. Eta korriak ikusiko dituk. Zuek lasai. Lasai. Bai, jauna.
bihar lanera berriz. Baina gaur gauean, egundoko atxurra harrapatu behar diat. Zenbada nirea, Pete? $7. Jesus Maria. Erretiratzeko asmoa dukala. Bai. Zergatik egin duk hori? Egin dio. Ez sinetxi, ez diotekin! Hizketan ari zirela lagundu esan dio. Gezurti alena, nik ez diote zer esan! Isilduko! Hago geldi, ze gait sartu zait barruan putakumea! Egin diola. Zuan atzean zeunden bizkarrez. Ni berriz hortxe bertan norri begira, eta hausea oskatu du. Lagundu. Autora. Sineste idazu? Ara isilik eta oa autora, aitu oa autora. Sineste idazu? Abiatu autoa, aitu isila di eta abiatu zek autoa. Sineste idazu? Bai, abiatu autoa. Benetan diozu? Sineste Bai, idazu? martxa! Benetan? Bai, ez ba! Egia dioteta? Richie! Bai! Ondo? Zerri horrek eskua zulatu dit! Eta lagundu esan du! Nik ez zioate zer esan, eroa! Berdin duk orain, 2 segundoko bizia geratzen zaiketa! Richie! Bai! 3 kontatutakoan, tira horren atzeko botilei! Ederki! 1! Puta! 2! Ta 3!